mobilizazio.info. Aurrekontuak atzera botatzearekin eta autoizkundioen aurreratzearekin ezezerrean gelditu dira PP-ren pentsio eta lan erreformaren ezeztapena eta baita KPI-aren araberako pentsioen igoera eta haren gotortzea konstituzioan. Horrek denak berriro zalantzan uzten gaitu gaurko eta etorkizuneko pentsiodunak. Orduan, lortu bai genuen pensionistok PP-ko gobernuari pentsioa igoratzea 101,6 eta 103 gazkarrenak egindako mobilizazioa erraldoi esker. Rajoy Montroatik ateratzarazi zuen zentsura mozioa. Eta gobernu berri baten etorrerak jende asko itxaropentso bat sartu zuen. Eta egia esan, aurrekontuetan gure eskakizun batzuk azaltzen ziren, baina pentsioa gotortzeko inolako lege aurrera pausorik eman gabe. Hauteskundeak aurreratzeak eta gorteen disoluzioak erne egotera behartzen gaitu. Pentsio publiko duguna eskaka jarraitu. Mobilizazioa hauek alderdi politikoetan eragina izan behar dute. Langileen ongizate eta eskubideen alde egin ditzaten legeak eta baita pentsionisten eta pertsona ahulenen alde ere. Egiazko KPI-aren araberako pentsio igoera bermatu. Konstituzioa pentsio publikoa gotortu. Egoera hobe baterantz joatea eragozten dute 2012 eta 2013 pentsio eta lan erreformak indargabetu. Jasangarritasun faktorea indargabetu. Etorkizunera Damoklesen ezpata izanen baita. Pentsio minimo igoera LGS erdietzi arte Europako gutun sozialeko gomendioa lortze bidea.